Lehen ere esan dizuegu, Inge Gorostiaga Lanbide Heziketako eraldaketako digitalaren eta ikaskuntza aurreratuen zuzendaria ere gure artean dugula, txalo eroa berarentzat, hementxe dugu. Jon Labaka, sailburu ordea bera ere gure artean dugu. Eta Iratxe Martin, ziberzaintzako estrategia zuzendariare gure artean dugu. Hirukote, sari asko dauzkagu emateko, kategoriako saria gainera, eta ez da gutxiagorako, ez da? Bada modu bat, Eusko Jaurlaritzaren izenean ere, eskertzeko eurek bertan parte hartu, eta gaur, eta orain arte egindako lana, ez da? Inge? Hori da, eskertzekoa da egiten duten lan guztia. Plazerra izan da ere, hemengo jaiaz gain, etxera oroitzapen bat eramatea, eta ziberzaintza lantzen jarraitza. Eta mezu bat, eskerrik asko hemen zaudeten guztiontzat, baina ere saiatu behar gara emakumeak horrelako lehiaketetan ere parte hartzen, bale? Venga. Eskerrik asko, Inge. Bai horixe. Bai horixe. Bueno, eskerrik asko ez dakite ekarpenik egiteko asmorik duzuen. Jon, lehen entzun zaitugu ere, baina ez dakite olako azpimarrarik egin nahi duzun. Ez, berezirik ez. Eskertzea ematea berriro, saria banatuko ditugu, algara sortuko da, así que... Bueno, hori ere hona da, Jon? Hori ere hona da. Aprobetxatzen dut eskerrak emateko berriro, bai. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno, eta gure aldetik, ezer askorik ez, baina batez ere zoriontzea horrelako iniziatibak martxan jartzeagatik, ze, azkenean oso importantia da, bai, zibersegurtasunaren arloa lantzea, eta, oso arlo polita da, aukera asko daude, lan munduan, eta, horrelako gauzak oso importantiak dira, ez da, eta, hori, apur bat, zoriontzea horrelako iniziatibak. Ze importantea gainera, Inge, horrelako iniziatibak sortzea, zibersegurtasuna ari zara, baina zergaitik ez, zibersegurtasuna aritza, baina gainera ikasten ari garen bitartean. Pike pixka bat sortu, ikasten ari garen bitartean, ez da? Hori ere, importantea, benetan ariketa errealekin. Osea, ez dela gauza fikziozko gauzat, ez benetako gauzakin. Inge, zerbait esateko ikusten zaitu? Bai, astu zait. Ere lan bikaina kolaboratzaile guztioi, teknika, irakasle guztiak, ikasle guztien atzetik egon barzaretela, zorionak egindako lan guztiagaitik, teknikako taldea eta bereziki gaur Ibai eta bere taldea zoriondu nahi ditugu, eskerrik asko. Bueno, hortxe Ibai, Ingek aipatutako errudunetako bat eta bere lantalde osoa, dudabarik. Eskerrik asko guztioi. Ez joan, sariak banatu behar ditugulako. Joango gara igual sariak ematen eurek direlako sariak eman behar dituztenak, orduan, lehenengo igual sariak emango izkiegu, bai, eurek prest izateko, eta horrela, behin saridunak taula gainera igotaia, saria, jak, prest izango dute, hortxe, Jon Labakak, Inge Gorostiagak eta Iratxe Martinek. Hortxe euren hitzak ere entzun ditugu. Pisua dauka, Iratxe? Bueno, hortxe ikusten ari zarete, diplomak dauzkate Ingek eta Jonek, Iratxek ere hortxe dauzka, 5. postuarentzako, kablerik gabeko mikrofonodun aurikularrak, eta guztientzako izango dugu, ojo, saridun guztientzako, bai, zuentzat guztiontzat, Euskal Jak jardunaldietarako sarrerak, bertara joateko, guztientzat kablerik gabeko teklatua horre ikusten dena, hortxe ikusten dena, eta sagu konbo bat, bai? Eta guztientzat, bai, 5, 4, 3, 2, 1, berdin da ze postutan geratu zareten, guztientzat, UBK, hau ez da gizaren esaten den, 5C NFC segurtasun giltza, 5C izango da igual, ez? NFC eta, Bueno, hori guztientzako. Kasu honetan, orain, 5. postuan geratu den taldearentzat. Eta, sariak noski, ziberzaintzak emango ditu, kasu honetan, Jon Labaka eta Inge Gorostiagaren eskutik ere, diploma eta guzti izango dutelako ikastetxetan txukun jartzeko. Bada, ziberzaintzak, ziberleiaren 2. edizio honetan emandako 5. postuan, kablerik gabeko mikrofonodun aurikularrak irabaziko dituzten, 5. postuan dago.
adi pantailara. Ez da ikusten? Ez, nik ere ez da gizentzu den. Beat Cracker taldea, txaloroak, eurentzat. Hortxe, 5. postuan, Beat Cracker taldea, 3 lehiakideak. Hortxe, saria jasotzen, diploma eta saria jasotzen, erakundetako gure ordezkariekin ere hitz egiten. Argazki aterako dugu, hortxe argazki ofizial aterako dugu. Hori da, 3 erdian dugula. Aurreratu pixkat. Eta hortxe ditugu Beat Crackers taldeak Ziberleia 2025-ko 5. saridunak. Bueno, 3, zelan manejatu gara, ondo, txarto, zaila izan da, erreza... Berria. Pues esperientzia berri bat, bai. Vale. Inoiz aritu zarete horrelako ariketak egiten? Ez. Ez, Ez. Baina? Ondo pasau. Ondo pasau zuen. Bai. Osa, ez arete tenso egon? Bai, baina... Bai, hasieran. Hasieran, bai. Bueno, baina hori lasaiago. Ojo, bakoitzak, kriston opari pila daramazue, baina jaso duzuen oparirik handiena dudabarik ikasitako guztia. Eskerrik asko, benetan parte hartzaitik, eta txalo zuentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta ez joan urruti amaieran argazki aterako dugulako finalistak guztiekin batera. Ados? Beraz, irakaslei ere, ohartxoa, gero amaieran guztiokin argazki aterako dugulako. 4. sailkatua, 2025-ko Ziberleia txapelketan. Flipper 0, zibersegurtasuneko tamagotxia ere deitzen zaion hori, irabazi du euretariko bakoitzak. Eta 4. postuan, geratu da, Bagu taldea, txaloro bat eurentzat! Argazkiare aterako dugu. Hortxe ba argazkia hartu holtza lasai zuena data. Eta hortxe oroimenerako argazkia Bagu taldearekin. 4. postuan Zubiri Manteoko ikasleak. Hemen sartuko naiz. Ekipo, por cierto, Bagu. Zer esan nahi du izen horrek, desde luego da, izen normal bakarra, niretzako. Zer da Bagu? Hau daki. Hau dakite? ¿Puede que sean igual un poco bagus? No. No, porque si están aquí no son. Nondik dator izen hori? Debug esan nahi du. Debugar, programazioko gauza bat, sin más. Y así me quedo. Ez daka sentido asko, osea, sin más, pentsau genuen ez gendikun zeizen ipini, lehenugotikan erronkan da, pues, ez dakigu zer, behitzen onginan animalia ezberdinan izenak eta hori da, zeba japonesez ez dakit, zeba? Japones ez da. Zeba ez dakit. Porque ez da anime ikusten ezerre, baina zeba ez dakit. Bagu, Sin más, behitzen onginan, sonatzen du super euskalduna, ez? Bagu, bueno. eta, pues hori, debugarro, bitxo baita, no? Me estoy quedando muy largo, Vale. Sin más, debug, pues, zehaz, japonesez, bagu zan. Zeba, ondo sonatzen zuen da, jazta. Bai, eta ondo sonatzen du normalena hori iruditu zait, baina orain hau jakin da, ez zait, normala iruditzen. Bueno, ekipo, bagu aurrera, eta eskerrak eman behar dizkizugu bertan parte hartzaitik. Txalo hau zuentzat, eskerrik asko! Goazen ja, ojo, goazen ja, podiumean sartzera. Podium, serio, tema serio. 3. postuan, 2025-ko Ziberleia txapelketako 3. postuan, eta bakoitzak aipatutako Euskal Jak jardunaldietarako sarrerak, kablerik gabeko teklatu eta segua, UBK segurtasun giltza, horretaz gain,
Ray-Ban Meta adimen artifizialdun betaurreko bana irabazi du. Bakoitzak, 3. postuan, info.php taldea, txaloro bat eurentzat. Hortxe, Jon Labakak eta Inge Gorosteak emandako diploma eta iratxek, ziberzaintzaren izenean emandako opariak. Hartu leko alasai, pero ¿dónde te vas? Hartu leko alasai. Argazkia, argazkia, hortxe. Ostras, zenbat, kamara. Oye, ni en los Oscar, ni en la alfombra roja, oye. Hortxe ba, argazki ofiziala. Sentitzen dut. Galdera, es que no os libráis, o sea, no os libráis. ¿Qué os creéis? ¿Que iba a salir gratis esto o qué? Bueno, equipo, 3. postuan, ez dago txarto? Ez dago txarto, ez. Ondo. Zer espero zenuten? Hau. Hau? Bai. Ze nivela saltu zen, eta hau ba ondo. 3. postuan ondo. Vale, o sea, nivela high level. High level. High. High, elmendik aurrera, high. Bai. Gaur arratsaldea libre? Bai. Ordu libretan zer egite duzu, En plan, bizi hau zibiltzen zarete edo? Ez. Ba, garagardo batzut, eta... Alkohol gabeko garagardo batzuk? Bai, alkohol gabeko, bai. Ondo. Ezin da apologiarik egin, eskerrik asko. Bai, info.php, bueno, zuen terrenora ekarrita izen normala, ez? Bai. Normala. Zuek Durangon ikasten zuek, zuen irakasla ere bada iratxe? Bai. Zelako irakasla da? Oso maja da. Venga. Bueno, eskerrik asko zuen ikastetxeai eta zuen irakaslei. 3. postua ez dago bat ere gaizki. Txaloroa zuentzat, eskerrik asko. Goazen ba, txapeldun ordeekin. Bai? 2. saridunak 2025ko ziberleia, zibersegurtasunaren inguruko txapelketa honetan, 2. postuan, eta aipatutako guztientzako opari ez gain, MetaQuest 3S errealitate areagotuko betaurrekoak irabazi dituztenak, de realidad aumentada, dira, Haktxoko taldea, txaloro bat eurentzat! Hortxe ba, ziberzaintzaren opariak, Eusko Jaurlaritzako sailburu ordetzaren bitartez eta ziberzaintzaren bitartez emandakoak, aurreratu pizkatzen mesedez ekipo, eta hortxe derrigorreko argazkia oroimenerako geratu daiten Ziberleia 2025ko txapeldun ordeak dira eurek. Haktxoko taldea, txurdinagatik, txalora bat eurentzat. Ekipo, osea, kasi jarri zarete ordenean, argazkiko ordenean. Zure izena parkatu? Aimar. Aimar. Mirando al mar, Aimar. Ahí en plan de... al horizonte. Bai. Beti. Bueno, zu txurdinagako ikasleak zarete. Nondi dabiltza zuen ikaskideak, zuen lagunak, irakasleak? Hemetik etorri dira? Irakasleak bai. Non daude? Ahora, hemen batzu, handik atzetik. Vale, joan kalera segundo bat, mesedez. Ez que galdera bat egin behar diet. Nor da gehien inspiratzen zaituen irakaslea txurdinagan? Hay que mojarse, no, hay que mojarse. Hemos venido a mojarnos. El más motivado. A ver, motivatuena edo apurtxo bet... A ver, motibagarritasunatik, adibidez, Iñaki daukagu etorri dana, eta gure sistemako irakaslea da, eta adibidez, asko bultzatu digu ziberseguritateko eta ziberseguritate eta ziberleiako konkursoan parte hartzeko. Vale, osea, zuek esen uten nahi, baina Iñaki se puso pesado eta hemen zaudete. Ez? Iñaki? Ez, baina gehien bat, bai, egia da, inspirau digula eta asko lagundu du. Vale, orain, zintzoak izan da.
Iñakiri esker, beti dago irakasleren bat, lehen ere aipatu dugu irakasle egite dute lana. Orain, behin hemen zaudetela, merezi izan du? Bai. Bai. Ojo, gainera, bigarren postua ez dago bat ere txarto. Ez dago. Iaz ez duten parte hartu, ez da? Aurten da lehenengo aldia. Bai. Horregaitik, esan dut, ez dago bat ere gaizki. Badakizu ez egin behar duzuen, diploma non jarri behar duzuen, adibidez? Diplomak badukaleku bat. Iñaki, diploma non jarriko dugu? Ikasgelan? Bale, oza, komunean ez. Ikasgelan. Bale, leku guapo baten. Bale, etxo. Bueno, ekipo, txapeldun ordeak zareten, datorren urtean nahi izan eskero, badakizuen non egongo garen, segi asko ikasten, behar zaitu egulako. Euskal jendarteak, gizarteak, behar duelako zuen lana. Eskerrik asko, eta zorionak. Bigarren postuan, Jaktxoko taldekoak. Zorionak. Eta bi, lehenengo, bai, hori esan di, ontsa bertan esan dit, argentino bat. Vale. Ojo. Esto de los directos es la leche, ¿eh? Pinganillo en un lado y pinganillo en otro, ¿eh? Eskerrik asko, Inge, oraintxe hitz egingo dugu horren inguruan, vale. No, son datos y hay que darlos. Oso ondo. Lagunok. Goaz en serio jartzera. No. Osa, hau ez da brometan ibiltzeko gauza bat. Ziberleiako, 2025ko, txapeldun nagusiak direlako. Eta Euskal Jak jardunaldietarako sarrerak, kablerik gabeko teklatu eta xagu konboaz, eta Jubikei segurtasun giltzaz aparte, irabazi dute bakoitzak, euretariko bakoitzak, Apple iPad Pro bat, eta eurek dira, Azmin taldea, zoriona! Hortxe sariak, diplomare zuentzat, Zubiri Manteoko ikaslak dira eurek. Elkartu pixkat. Ahí está, un poquito de calorcito, aurrera. Eta gero finalista guztiak elkarrekin aterako dugu argazkia, ados, ekitaldia amaitzeko. Bueno, a mí me han chivado dos cosas. Que en este equipo hay uno que nos viene de muy cerca. ¿De Argentina puede ser? Puede ser, es. No, pues te queremos escuchar hablando. O sea, para creerte. Lo tengo complicado porque... Ya está, no. Ya está. No hables más. Pero ya casi no tengo... Bueno, un poco sí, pero no tengo mucho acento ya. Ya. A vosotros igual sí, todo. Ya, Euskaldun, ya acento Euskaldun, ¿te va a salir enseguida? Casi. Casi. ¿Dónde vives, pues? Rentería. ¿Llevas años ya aquí? ¿Y en el mundo de la ciberseguridad? No mucho, la verdad. Vengo del mundo de las artes marciales, o sea que... Ya decía yo que con este tío no había que vacilar mucho. Bueno, ¿vale? El ataque y la defensa eran lo mío, pero... Y ahora lo hayas llevado a otro terreno, pero, ¿no? Eso es. ¿Vale? Sí. Bueno, ¿qué tal la experiencia? ¿Alguno de vosotros es un máquina? Porque también me han chivado por otro pinganillo, este pinganillo era más orgánico, más natural, de que alguno de vosotros fue el ganador del EuskoSkills. ¿Puede ser? Puede ser y lo es. Y lo es. Un máquina, un fuera de serie. Empresas, hay muchísimas empresas. ¿Zure izena? Asier. Asier, vamos fichando. Asier, apellido. Fernández. Asier Fernández, ¿algo más? No. ¿Qué intenciones tenés cara a futuro? Vamos ahí. Amá, te quiero. Ahí está. Sondo. En la vida, sin lugar a duda, hay cosas importantes y por encima de todo eso está la Amatxu. Sin lugar a duda, musu bat Amatxu guztiei, porque ¿qué haríamos? Asier, ¿tú qué harías sin la madre que te parió? Buah, me muero. Te mueres, claro. O sea, para empezar ni naces. Fuiste el ganador de los EuskoSkills del año pasado. Este año ganas el Ciberleia junto a otros dos colegas de la leche. Por cierto, estoy viendo en la foto de grupo que tú eres el artista del sombrero. Sí, exactamente. ¿Vale? Esa foto es de
Eusko Skills. Vale, vale. ¿Y a qué viene el sombrero? O sea, es parte No, del era outfit. la chapela. Ah, era el premio. Ah, que es una chapela. Yo Vale, pensaba, vale, decía, pues será, el argentino será él. Ah, no, que es una chapela. Vale, vale. Madrilen oso ondo ere, bai. Eta Madrilen zelan ibil zinen, hasier? Ondo. Subcampeón. Segundo quedé. Al final Ojo, Madrilen. se me complicó. Menos mal que se te complicó. Ojalá a mí las cosas que se me compliquen termine así. Bueno, gaur, irabazle, Zubiri Manteoko irakasleak non daude? Irakasleak, a ver? Hor dago. Vale, Kriston Arrota, deituko dugu irakaslea? Ez? En plan, ze, letxe, etorren. Txaloro bat irakasleentzat. Txaloro bat berarentzat, ere. Bere izena? Unai. Unai. Osea, zelako ohorea, zelako privilegioa izan behar den, zure ikasleak eta zu zeu ere, zuen ikastetxea, txapeldunak izatea. Ez da gutxi. Ez da gutxi, oso ondia, baina meritu durena da, ez pentsaguk hemen bakagure zati txiki izango dugu, baina kriston lan egin dute eta beraientzako dago, ez da guretzako. Beraiena da. Lehen kontatu digute, horre Iñaki irakasle aritu zela, pixka bate insistitzen, ziberleia txapelketan parte hartzeko, zu ibili behar izan zeinen pixka bate euren atzetik? Ez. Ez. Eurek nahi Hau izan pasekarre bera ediek. Bai, Bai, Iniziatiba grina propia. hori badokate. Bai, Honeaino heltzeko bestela zinezkoa da. Ja, zu posik. Oso. Eta ikastetxearen ere, hau bada, prestigio puntu bat. Hombre, bai. Me gustatzen zaigu baita ere gure ikasleak horrelako nahi izatea eta horrelako maila erakustia, noski? Zubiri Manteo, sin lugar a duda, centro internacional, donde los haya. Bueno, eskerrik asko, Unai, hemen geratu, azken argazki bat aterako dugulako guztiekin, baina hortxe dituzue, aurtengo Ziberleia 2025ko txapeldunak, admin taldea, zorionak! Eta, izkina batera joan mesedez, baina argazki aterako dugu amairan, familia argazkia orain sosketa egin behar dugulako gainontzeko guztien artean. Beraz, lagunok, 5 saridun, 5 irabazle. Ez direnak agian akaso finalera iritsi, baina gure eskerrona eta gure aintzatespena merezi dutenak. Aurtengo 5 txapeldunak dira. Ibai Colmenero, Ciudad Jardín ikastetxekoa, Asier Moriano Egibidekoa, Markel Fernández Tartangakoa, Izotz Jimenez Txurdinagakoa, eta Nartz Bilari Tartangakoa. Txaloroa teurentzat, eta baten bat hemen baldin badago, etorri. Zagit hemen dagoen baten bat. Agian ez dago. Bueno, baina ala ere, oparia, lasa egon, opariarekin ni geratuko naizela. Oparia iritsiko zailako. Ados? Bada lagunok, plazer bauzu eta zuen baimenarekin, amaiera emango diogu aurtengo Ziberleia 2025, bigarren edizio honi. Zibersegurtasuna denon ardura delako, eta duda barik horretan ikasleek eta lanbide heziketak ardura eta erantzukizun handia ere baduelako. Babestu ditzagun gure pantailak, gure sistemak, gure buruak babesteko. Eskerrik asko eta azken argazki, familia argazki batekin, bagoaz, nahi duzuen arte, mokadutxo orain zuen zain duzue. Eskerrik asko jarraitu gaitu zuen guztioi zuzeneko emankizunen bitartez, eta gu, bagoaz, dator urte arte, agur!